Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri egun ez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Urriak 19 dugu gaurkoa ostirala eta gaurkoan elkarrizketa bat izango dugu. Oskia Ugarte etorriko da Uarte Zentruko zuzendaria eta ni denetan okerrena proiektua azalduko digu eta xehetasun guztiak eman baita ere. Gero betiko dukiekin jarraituko dugu eta amaieran musika honetan, zaratak tartean, Nafarroako goi mailako musika kontserbatorioko orkestra sinfonikoak orain dela 2 egun emandako kontzertua emitituko dugu. Beraz, has gaitezen. Goazen gaurko efemeridearekin. Gaur bezalako egun batean 1983 urtean Estatu Batuetan Apple Computer konpainiak Apple Lisa ordenagailuaren sorkuntzaren berri eman zuen. Ordenagailu honek gaur egun tresna hauetan ohikoak diren zenbait ezaugarri izan zituen lehendabiziko aldiz. Esate baterako, sagua. Orain egunero bezala, azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainoa, hauexek dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Urtarriak 19 gaur honako albiste hauek utzi dizkigu egunak. Nafarroako Parlamentuak 1978ko Sanferminetan izandako gertaerei buruzko artxiboak desklasifikatzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. Poliziak Germán Rodríguez hil zuen tiroz 1978ko uztailaren 8an. Bertzalde, polizien lege berri bat hitzartzeko prest daude orain ezkerra eta aldugu. UPNek bertzalde egungo legea baliogabetu eta 2007ko lege indarrean jartzea proposatu du. Eta UPNekin jarraituz alderdiak 7.700 euro ordaindu behar izan dizkio Podemosi Pablo Iglesiasen adierazpen batzuen kontra jarri zuen salaketa gaizki atera zaiolako. Eta aurrera eginez albisteekin, abenduko datuek frogatu dute igidurak daudela oraindik esako urtegian eta Nafarroako gobernuko teknikariek lanak gelditzea aholkatu dute. LAB sindikatua konbenioaren diru politika sozialetan inbertitu dadila aldarrikatu du eta Iruñeko udalak etaren biktimak oroitzeko lehen plakak jarri ditu. Iruñeko udalak ere, 22 neurriko energia plan bat aurkeztu du autonomia eta burujabetza energetikoa areagotzeko. Eta azken albisteekin bukatuko dugu, ereduan izena ematera deitu dute udalek eta Euskarabideak, UPNek, PPek, PSNek eta Ezkerrak gobernuari eskatu diote ez lehenesteko eredua. Eta hurrengo maiatzaren 20an ospatuko dute sortzenen festa Iruñan. Goazen egunkarietako azalekin eta egunero egiten dugun moduan diarioen abarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian, 25 eta 29 adinen arteko Nafarroako gazteen erdia emantzipatuta dago. Alboan Nafarroako hainbat enpresek eraso informatiko baten eragina jasaten ari dute. Azaleko argazkian atzo sadarren emandako partiduaren irudi bat dago. Izenburua honako hau da. Saririk gabeko bombardaketa, nastiken garaipenari eta osasunak izandako ofentsibari erreferentzia eginez. Bekaldean 3 berri daude. Lehendabizikoan Iruñeak etaren biktimak gogoratzen ditu ereldutak izan zirela aipatzen ez duten plakekin. Bigarrenean lan kontratu bat izatea Nafarroan hilaren arabera, eta bertan lan aurkitzeko hilabete hoberenak eta okerrenak aipatzen dira. Azkenik 3. berrian Kataluniako erreferenduma saihesteko ekintzek 87 milioi euro kostatu zuten. Diarioen notiziasen. Goikaldean lerroburu nagusian, Parlamentuak 88ko Sanferminen dokumentuak deskalifikatzea eskatzen dio estatuari. Ondoan 25 eta 29 adin arteko Nafarroako gazteen erdia emantzipatuta dago. Erdialdean horiz nabarmenduta berri hau ageri da. Iruñako udala etaren biktimak gogoratzen dituzten plakak jartzen hasi da. Azaleko argazkian osasunako sizko ikus daiteke atzoko nastiken kontrako partiduan. Lerroburua hurrengoa da. Osasuna erori egiten da berriro ere.
Eskuin aldean beste 4 berri edo eduki aurkitu ditzazkegu. Lehendabizikoan, urriaren batean Katalunian emandako zabaltze polizialak 87 milioi euro kostatu zuen. Nafarroako urrezko domina herri partaidetzera irekitzen da bigarren berrian. Hirugarrenean, zentru gehiago etengabeko jardunaldiko ordutegia izatera pasatzen dira. Eta bukatzeko, Nafarroa irakurle gehien dituen estatuko bigarren erkidego autonomoa da. Gara egunkariko azalean, Goian lerroburu nagusian, fiskalak De Miguelen sareak babes ofiziala izan zuela adierazten du. Alboan Asironek etaren biktimak bere etxeetan bisitatzen ditu adiskidetza lortzeko aurrepausu bezala. Azpian azaleko argazkian adinezko pertsona bat agertzen da. Hau da titularra. Mesfidantza bainezen pentsionen planarekiko. Beheko atalean beste 3 eduki. Lehendabizikoan, Ibon Iparragirre 28 orduz Arrasatera bidean. Osasun egoera larrian dagoen eta Aranjuezeko espetxean aurkitzen den euskal presoari erreferentzia eginez. Bigarrenean, Estatu Batuak arma nuklear txikiak nahi ditu bere armategian. Eta azkenik, Barne Ministerioak 87 milioi euro gastatu zituen urtarrilaren bateko erreferenduma saiesteko. Berria egunkarian, Goikaldean lerroburu nagusian 87 urteko senar emazte batzuk hil dituzte lapurreta eginda ustez. Azaleko argazkian Trump agertzen da izenburu honekin. Ahoa bete promes, urtea bete setakeria. Urte bat egin baitu hor etxe zurian. Ezkerraldean hainbat berri ditugu. Lehendabizikoan, bigarren umearen diru laguntza 3 urteak arte luzatuko du Jaurlaritzak. Beherago, Bilbo busak geltoki artean ere geldituko dira gauez bidaiaria jeisteko. Eta kulturari dagokion atalean, SOS Iruña Beleia taldeak uste du badirela nahikoa arrazoi auzia artxibatzeko. Egunero bezala Euskal Herria irratiko webgunea ikusiz amaituko dugu. Goian ezkerraldean auzitegi nazionalera joateari uko egin dio nafar batek. Eskuinean, Erronkariko zeru izartsuak Starlight helmuga turistiko ziurtagiria lortu du Fitur azokan. Beherago, gazteen erdiek gurasoen etxean bizitzen segitzen dute. Oraindik beherago, euskarazko eskolatzea sustatzeko kanpaina aurkeztu dute Euskarabideak eta tokiko entitateek. Eta azkenik mapa bat ageri da izenburu honekin. Non dabil bilabesa? Jarrai dezagun gaurko eta asteburu honetako agendarekin. Gaur eta bihar arte Baluarte jauregian arratsaldeko 4:00 aurrera Iruña Beltza jaialdiaren barne tailerrak, hitzaldiak, proiekzioak eta bar eskainiko dira. Gaur bihar eta igandean Yamaguchiko liburutegian, egunaren araberako ordutegian, anime, cosplay, karaoke eta bar eskainiko dira Yamaguchi-tori kultura japoniarrako jaialdiaren barne. Gaur arratsaldeko 6:00 Jus Larrotxa Zibiboxean 12 eta 16 adinentzako tailerra emango da. Zaindu zure identitate digitala izenburuarekin, sarrerak 5 euro balio du. Gaur arratsaldeko 7:30 San Jorge Zibiboxean kontzertu bat, urtarrila zikloaren barne. Not Grooving Funk. Sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 5:00 aurrendako ekintza eskainiko da Egan Andruin sormenezko espazioan. Arrugasin Lapiel izenburuarekin kontzertua eta ipuina izango da. Sarrerak 12 euro balio du. Bihar arratsaldeko 8:00 antzerki bat Burlatako kulturetxean. Te he dejado un pollo en el horno izenburuarekin, sarrerak 8 euro balio du. Bihar arratsaldeko 8:30 Zentral Cafe Antzokian 2 kontzertu, Planeta Def eta Goberno. Sarrerak 10 euro. Hemos llegado al extremo. Apocalipsis Memo. Hemos llegado al extremo. Igandean arratsaldeko 6:00 aurrendako magia ikuskizuna euskeraz Txoborro magoaren eskutik. Sarrerak 3 euro balio du.
Ostiralean berriro ere euria egingo du, euri gehien ipar isurialdean egingo du, baina noizean behin tanta batzuk iritsiko dira hegoaldera ere. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta egunaren bigarren zatian indartsu egingo du. Bolada gogorrekin eta oso gogorrekin kostaldean eta mendinguruetan. Temperatura maksimoak bizpahiru gradu jaitsiko dira. Larunbatean eguraldiak bi aldarte ezberdin erakutsiko dizkigu, goizean euriak atseden emango digu eta hego-mendebaldeko haize suabea ibiliko da. Arratsaldean aldiz fronte bero bat iritsiko zaigu eta euritara joko du Kantauri isurialdean, bereziki ekialdean, non euria ia etengabe egin dezaken. Arratsaldean haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da eta zakartu egingo da bolada gogorrekin haizegunetan, bereziki kostaldean. Temperaturak aldaketarik ez edo gutxi igoko da. Igande euritsu esnatuko da ipar isurialdean, goizaldean eta goizeko lehen ordutan espero da euri gehien bereziki ekialdean. Goizak aurrera eginala atertzera egingo du eta ostarteak irekiko dira. Gauean ostarteak zabalak izango dira barnealdean. Mendebaldeko haize zakar ibiliko da goizean kostaldean, temperatura pixka bat igo egingo da. An zizur nagusiak 34 ezkontza zibil ospatu zituen, 2006an baino 7 gutxiago. Dena den, herrian mota honetako ezkontza gehien izandako hamarkada izaten ari da. Urtarrilaren 24ean arratsaldeko 7etan Atarrabiako kulturetxean Iruña herriko hiri mugikortasun iraunkorreko planaren saio parte-hartzailea emango da. Bestalde, urtarrilaren 28ean Atarrabiako udalak Larra Belaguako eski estaziora joateko irteera antolatu du. Inskripzioak urtarrilaren 20ean bihar arte egin ahalko dira. Atarrabiako udalak herriko elkarteek 2018 urtean zehar kulturekintzak egiteko diru laguntzak eskatzeko epea ireki du. Otsailaren 16era arte egin ahalko da eskaera eta xehetasun guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Azkenik udalak herriko ikasleen aita eta amen elkarteentzako diru laguntza deialdia luzatu du ere. Eskatzeko epea maiatzaren 16ean bukatuko da. Atzo goizean Iruñako gizarte segurantza diruzaintzaren aurrean pentsionen erosteko ahalmenaren aldeko kontzentrazioa egin zen langile komisioak deituta estatu mailako pentsioduna kanpainaren barne. Hiri ekologikoak 22 neurri dituen energia plan bat proposatu du energia berriztagarrietan eta gizartearen parte hartzean oinarritutako eredu jasangarri bat ezartzeko. Bestalde, Iruñako udalak eta haren biktimei omenaldia egiten dioten lehenengo 2 plakak jarri ditu hirian Alfredo Agirre Belaskoain eta Angel Postigo Mejiaz gogoratzen dituztenak. Astelenean, Arrotu zentroak LGTBI pertsonei zuzendutako martxotik maiatzera astean behin elkartuko den babes taldeetan parte hartzeko izen ematepea irekiko du. Datorren larunbatean, San Jorge Zibiboxean Iruñean, Collins Clown konpainiak aingeru epaltza idazleak euskarara itzulitako 2 ipuin klasiko antzestuko du. Udalak 1815 erroldatze txartel bidali ditu 2015ean jaiotako umeak dituzten familiei ikastetxeetan aurre matrikulak egin ahal izateko. Sortzen elkartearen 2018ko jaia maiatzaren 20ean izango da. Iruñeko Antoñuti parkean ospatuko da, iazko jaiaren protagonista ikaskilo hezkuntza komunitateko barraskilloa izan zen eta aurtengoan lagun berria izango du, beste barraskilo bat, euskarakilo barraskilloa. Beren ametsa garatzen jarraitzen dute biek auzo bizi onaren eskola eta hezkuntza burujabetza. Eta ametsa euskeraz ere badela aldarrikatzera datoz aurtengoan egunon leloarekin. Sukaldaria behar da Iruñan, eguneko menuak, pintxoak eta ohiko sukalde platerak prestatzen dakiena. Lanaldia astean 30 ordu, 3 hilabeterako luzatzeko aukerarekin. Interesatua bidali kurrikulunak seleccioncocina2018@gmail.com helbidera. Albaiteroa behar da Sarrigurenen.
konsultak, txertaketak, ebakuntza txikiak egiteko. Lanaldia astean 30 ordu astelehenetik larunbatera. Negoziatu daiteken soldata, interesatua bidali kurrikulunak info@doji.es. Zaintzailea behar da higiene personala, etxeko eta sukaldeko lanak, aisialdi aktibitate denbora libretan laguntzeko. Ordutegia astelehenetik ostiralera goizeko 6tik 8 eta eguerdiko ordubitatik arratsaldeko 6. Larunbatetan goizeko 10etatik 12. Soldata 900 euro hilean gordina. Interesatua bidali kurrikulunak Vida Independiente abildua cocenfenavarra.es elbidera. Erizain laguntzailea eta zeladorea behar dira olaben, lanaldi osorako, goizez, arratsaldez eta gauez. Erizainaren soldata gordina hilabetean 1.316 euro. Erizain laguntzailea eta zeladorea astean 16 ordu, larunbatean eta igandetan, soldata hitzarmenaren arabera. Interesatua bidali kurrikulunak sandogs abildua sandogs.es elbidera. Fruta saltzailea behar da lanaldi osorako goizez edo arratsaldeko txandan lantokia uarten. Interesatua bidali kurrikulunak Iker Sánchez abildua elkorteingles.es elbidera. Ilapaintzailea behar da ikasketa mailak, ilapainketa, kosmetika, lanbide heziketa erdi mailakoa, gutxienez 3 urteko esperientzia. Lanaldi partziala ordutegi aukeran. Kurrikuluna bidali ros m78 abildua hotmail.com elbidera. Produkzio mantenimendu teknikaria behar da lanaldi osorako goizez edo arratsaldez Iruñaldean. Kurrikuluna bidali vna abildua biketasnavarras.com elbidera. Auto taller batek mekanikoa behar du Beriainen. Kurrikuluna bidali empleomekani abildua gmail.com. Auto taller batek autoak margotzen esperientzia duen persona behar du Iruñan. Kurrikuluna bidali gespam abildua hotmail.com elbidera. Auto taller batek mekanikoa behar du Iruñan. Kurrikuluna bidali gespam abildua hotmail.com elbidera. Auto taller batek txapista behar du Iruñan. Kurrikuluna bidali gespam abildua hotmail.com elbidera. Ingelera irakaslea behar da asteazkenetan ordubitatik arratsaldeko 3:30. Bereziki ahozko klaseak emateko. Ikasketa maila magisteritza. Kurrikuluna bidali mjvitorika abildua mtgrupo.com elbidera. Lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza eta batxilergo ikaslei laguntza emateko irakaslea behar da Iruñan. Ikasketa maila magisteritza, psikopedagogia, pedagogia edo psikologia ikasketa. Kurrikuluna bidali arantxa abildua biotraining.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.